Euskal Eskola Publikoa. Aldaketa garaia da Zumaiako Herri Eskolan. Logo berria daukagu. Den-denona da logoa, jaiotzetik handi egin arte. Eta kolore bakoitzak bere izanahia du. Aurre eskola. Bizitzan uzten dugun ugara. Aurre hezkuntza. Gure mundua argitzen duten eguzki-izpiak. Lehen hezkuntza. Haizearekin mugimenduan dabiltzan hostoak. DHI. Lurren errotuta dauden sustraiak etorkizuna eraikitzen. Lanbide heziketa. Aukeraz beteriko liburu berriak. Zuk egiten duzu Zumaiako Herri Eskola. Eskerrik asko. Zumaiako Herri Eskola, Euskal Eskola Publikoa, denok osatzen dugu. Aniztasunak, jakinminak, elkarlanak eta bizi ditugun erronka bakoitzak gure hezkuntza aberasten dute. Zero eta 20 urte bitartean, elkarrekin eskutik helduta, bidean aurkitzen ditugun erronkei aurre egiteko indartsuagoak gara. Gaurtik gerora hazten etorkizuneko ametsak egiten ditugu. Zumaiako Herri Eskola. Denok egiten dugu. Denon etxea da. Lan askoren frutua, herria euskera, iturri zaharraren urberria zera. Zena bagina, ikastolen azpian, herriak ereñan. Atzo joan zirelako, bihar joango gara, ta gaur ere bagoaz, herri eskolara.
den frutua, herria euskera, iturri zaharraren ur berria zera. Agera bihurtu da, lehen zen abagina, ikastolen azpian, herriak ereñan. Atzo joan zinelako, bihar joango gara, ta gaur ere bagoaz, herri eskolara. Orain ez alegoke euskara litzean, bere garaia niño siniztu ezean. Atzo pentsatu arren ezin zitekela, Zumaian badakigu euskara garela. Atzo joan zelako, bihar joango gara, ta gaur ere bagoaz, herri eskolara. Mediku, kirolari eta kazetari, ingeniari, youtuber, ala bertsolari, irakasle albaitari, surflari idazle, gutako bakoitzak zain, denok irabazle. Atzo joan zinelako, bihar joango gara, ta gaur ere bagoaz, herri eskolara. Nola itsasoraino menditik ibaia, herri eskolaraino heldu zen Zumaia. Berdin du jatorria, berdin kolorea, guztiok bera zelaik bere kolorea. Atzo joan zinelako, bihar joango gara, ta gaur ere bagoaz, herri eskolara. Atzo joan zinelako, bihar joango gara, ta gaur ere bagoaz, herri eskolara. Atzo joan zinelako, bihar joango gara, ta gaur ere bagoaz, herri eskolara. Atzo joan zinelako, bihar joango gara, ta gaur ere bagoaz, herri eskolara. Gure herri eskolan, etxekoa zara, denok egiten dugun, denon etxea da. Zumaiako herri eskola, euskal eskola publikoa. Aldaketa garaia da Zumaiako herri eskolan. Logo berria daukagu. Den-denona da logoa, jaiotzetik handi egin arte. Eta kolore bakoitzak bere izanahia du. Aurre eskola. Bizitzan uzten dugun uara. Aurre hezkuntza. Gure mundua argitzen duten eguzki-izpiak. Lehen hezkuntza. Haizearekin mugimenduan dabiltzan hostoak. BHI. Lurren errotuta dauden sustraiak etorkizuna eraikitzen. Lanbide heziketa.
euskeraz beteriko liburu berriak. Zuk egiten duzu Zumaiako Herri Eskola. Eskerrik asko. Zumaiako Herri Eskola, Euskal Eskola Publikoa, denok osatzen dugu. Aniztasunak, jakinminak, elkarlanak eta bizi ditugun erronka bakoitzak gure hezkuntza aberasten dute. Zero eta 20 urte bitartean, elkarrekin eskutik helduta, bidean aurkitzen ditugun erronkei aurre egiteko indartsuagoak gara. Sintonian zaude. Laster hasiko da Iskira-miskira irrati saioa. FM 106.9 sintonian zaude. Laster hasiko da Iskira-miskira irrati saioa. Eurite gogor sirimiria, txingorra edo elurra. Iaia igo lakua bete, edo zurritu gailurra. Euraldiko mapan tantaba, Euskal Herriko ikurra. Hori esker da, hain ederreta, aberatsa gure lurra. Makineria zoragarria, izan daiteke natura. Zari begira egoten gara, itxasora zein zerura. Batzuk soberan da beste batzuk, faltan daukaten ezura. Behar bezala erabiltzea, da gizakion ardura. Batzuk soberan da beste batzuk, faltan daukaten ezura. Behar bezala erabiltzea, da gizakion ardura.
lurrean txurriz. Lurrera erortzean salto, taudeietara joango nintzateke berriz. Ni euritan tabanitz, egingo nuke zure sudurrean txurriz. Lurrera erortzean salto, taudeietara joango nintzateke berriz. Ni euritan tabanitz, egingo nuke zure sudurrean txirriz. Lurrera erortzean salto, taudeietara joango nintzateke berriz. Ni euritan tabanitz, egingo nuke zure sudurrean txirriz. Lurrera erortzean salto, taudeietara joango nintzateke berriz. Kaixo, egunon. Ikasle eta entzule guztioi, hemen gaude 3. mailako agelako neska mutilak. Gaurko honako hauek gara, Mai, Lurra, Jare, Ahmed, Alan, Julen, Maren eta ni, neu garazi. Ohitura jarraituz bertso batekin hasiera eman diogu. Gaur, urari buruzko zerbait bitxikeria kontatuko dizkizuegu. Gure gelan, urarekin lotutako metodo zientifikoa lantzen ari gara, eta horrekin erlazionatutako datu interesgarriak ezagutuko ditugu. Ondoren, urarekin lotutako esara zahar batzuk azalduko dizkizuegu eta bukatzeko urtebetetzak eta lehiaketa beraz. Beste konpainia ona jateko onarekin ez dut gehiago arroba dago kantauri itxasoa nizuta zala nago itxarri da zuzte zure kananoa arroba dago kantauri itxasoa nizuta zala nago itxarri da zuzte zure kananoa kantu triste batekin. Bihotzak josi ditugun notaz nota, festibalak anekdota, gauak ja eguna jota, imaginatu hau azken hau balitza, hori da bizitza. Hona hemen urari buruzko bitxikeri magikoak. Lehenengoa, ura bakarrik ibiltzen da, ura landaretatik gora igo daiteke bombari gabe. Adibidez, lore bat koloretako uretan jartzen badugu, kolorea petaloetan igortzen da. Bigarrena, izotzak ura baino gutxiago pixatzen du. Normalean, solidoek likidoek baino gehiago pixatzen dute, baina ura berezia da. Horregatik flotatzen du izotzak uretan. Eta hori esker, arrainak bizirik egon daitezke izotzaren azpian. 3. Beti ur, bera eden dugu. Zure edaruntziko ura, dinozorek edan zutena izan liteke. Ura ez da desagertzen. Forma aldatzen du, euria, ibaia, odeia. 4. Odeiek asko pixatzen dute. Kotoia bezain arinak dirudite, baina milaka kilo pixatu ditzakete. Zeruan elefante asko egongo balira bezala. 5. Ura ikustezina eta ikusgarria izan liteke. Lurro moduan ez dugu ikusten. Oztu eta tantak sortzen direnean bai, izpiluan adibidez. 6. Intsektu batzuk ur gainean ibiltzen dira. Zapateroak adibidez. Uren azal bati esker, tentzioa, hori esker gainean ibiltzen dira. 7. Ura harria apurtzeko gai da. Pitzadura batean sartzen denean eta izoztu handitu egiten da. Eta harria apurtzen du, horrela sortzen dira pasaiaren aldaketa denborarekin.
8. Gu ere ja ura gara. Gure gorputzaren erdia baino gehiago ura da, itsaso txikia bagina bezala gara. Eta 9. eta azkena, urak bidaia etengabe egiten du. Itsasoa, hodeia, euria, elurra, beti itzultzen da berriro hasten den tokira. Begiratu atzea, hortzi mugak zuta, gure begie zeruta. Begiratu maitea, amildegi ertza, biziak ia ametsa. Ez bilatu gauean izarrura, zure begitan piztu da. Ez galdetu inoiz zer galdu genuen, negar egin genuenean. Malkoa esker, orain itxasoa gara, orain itxasoa gara. Orain hemen gaudela, bide gurutzea, utz ditzagun beldurra. Orain, urarekin lotutako esaera zahar batzuk esango ditugu, eta baita esanahia azaldu ere. Esaera, ura bere bidetik doa. Azalpena, gauzak askotan bere kabuz konpontzen dira, denborarekin arazoak lasaitzen dira. Esaera, ura bezen garbi. Azalpena, oso argi edo oso garbi dagoen zerbait. Adibidea, azalpena, ura bezen garbia izan da. Esaera, uretan jaioa. Azalpena, norbait oso trebea da, zerbaitetan badirudi jaiotzetik dakiela. Esaera, euriak busti eguzkiak lehortu. Azalpena, arazoak etorri eta joan egiten dira, gauza txarrak ez dira betirako. Esaera, tanta putua bete. Azalpena, pixkanaka gauza handia lortzen dira. Apurka lan eginez asko lortzen da. Esaera, ur handitan igeri egin. Azalpena, gauza zail edo handie aurre egitea ausarta izatea. Esaera, urak bere bidea aurkitzen du. Azalpena, gauzak azkenean konpontzen dira. Beti badago irtenbide bat, alegia. Uste dut oraindik ez dizu zergaitik mantentzen nauzu zugandik gertu. Dena gezurra dela batzutan sentitzen dut, baina zenbat maite dut. Denbora badoa eta gu bere alboan, emozio guztietatik ikasten. Oraindik zurekin amets egiten dut, etenik gabe. Zure eskutik jarraitu nahi dut, baldintzarik gabe burua galdu. Zure eskutik dena sentitu, tamaitu aurretik bizitza bortu. Dena azkarregi doa, dena ezin ulertu, erori baino lehen heldu idazu estu. Lorik ezin hartu negar ere egiten dut, amildegitik gertu, baina zure aurrean argien artean laguntzen didazu arnasa hartzen. Oraindik zurekin amets egiten dut, etenik gabe. Ura oso garrantzitsua dela egiaztatzeko hainbeste esamolde daude. Hona hemen batzuk. Urak bizitza ematen digu. Uri gabe ez legoke bizitzari.
landareek, animalek eta guk geu ura behar dugu bizitzeko. Gure gorputzak ura behar du, gure gorputzaren erdia baino gehiago ura da, ura edaten ez badugu nekatuta ahul eta gaixorik senti gaitezke. Landareak uri gabe ez dira hasten, ura da landaren janaria bezala. Uri gabe landareak lehortu egiten dira. Itsasoek eta ibaiak bizia dute, etxea osatzen dute, arrainak, igelak eta beste animale asko uretan bizi dira, ura beraien etxea da. Urak lurra hozten eta berotzen laguntzen du. Itsasoek eta ibai handiek klima leuntzen dute, horregaitik leku batzuk ez dira oso bero edo oso hotz izaten. Ura egunero erabiltzen dugu, edateko, garbitzeko, sukaldean, ura beharrezkoa da gure eguneroko bizitzan. Ur guztia garrantzitsua da. Ez dugu ura alferrik galdu behar. Ura zaintzea, lurra zaintzea da. Ideia labur-laburra, ura bizitza da edan zaindu eta partekatu. Orain maite zaitut gehiagotan, elkarri esatea normala izango dela. Hitzeman del cim del riu és sent que creix a poc la pluja. Si ens enganxa pujant contra corrent ja ens ho farem. Del plor de tantes ànimes que s'han sentit perdudes creix la llum del fons i esquerda el cel. Hitzeman, Orain, gaurtik hasita datorren aste arteraino urteak zenek beteko dituzten esango dugu. LHPko Lukas Lezama maiatzaren 8an 9 urte. LH Laupeko Nekane Sumeta gaur 42 urte. LH5ako Aiora Osak maiatzaren 10an 11 urte. LH6beko Elene Manterolak gaur 12 urte. Eta Alba Rodriguez maiatzaren 9an ere 12 urte. Eskolako ikasketa burua Naiare Gaina maiatzaren 6an 59 urte. Zorionak denoi! Bizirik nau nago lan sentitzen naz, topera nau, geurin inork ez nau geldituko, egun goibelau, egun argi bigurtu naitot, gaurkoan gogo bateko teta, kale gerdizen ez dut inoren baimenik, bier dantzan hasten nazi, dantzan kalien. Eurize da Eurize da Zaparra da goitik bera Bastalpoka potxingoan Azki sentitzen azti Busti-bustike Dagurutan dagoitik bera Ustaritzen zen gazteizen Bardin jausten direk Eta
Eta iritsi da lehiaketaren unea. 3. eta 4. mailakoen galdera honako hau da. Metodo zientifikoa lantzeko ze gai aukeratu dugu? Berriz errepikatuko dugu. Metodo zientifikoa lantzeko ze gai aukeratu dugu? Eta 5. eta 6. mailakoentza galdera. Zenbat ur kantitate osatzen du gure gorputzak? Berrez errepikatuko dugu. Zenbat ur dago gure gorputzean? Aurreko irabazleen izenak esango ditugu orain. 3. eta 4. mailakoen artean irabazlea Lur Zeharreta Lauakoa izan da. 5. eta 6. mailakoen artean irabazlea Peru Odriozola izan da. 6. Peru Odriozola izan da. Irabazleak 4 gelara joan behar dute. Hau izan da gure irratsaioa. Espero dugu gustura izana. Eskerrik asko eta Azkeneko urtetan niretzat gorde ditudana. Iuntasunean zu izan zinen nire egun sentia. Aireratzeko behar nuen aize bolada. Heldu da garaian eskertzeko eman didazun guztia. Irribarre honenak esnatzen ditugu gaudenean. Zurekin batera berriz asmatu nahiko nuke bizia. Maite zaitu dalako nire ondoa. Nagusiegi sentitzen naizenean agertzen zara. Gogoratzeko non dagoen izan ginen umea. Orain arte bidea batera egin dugun bezala. Eskutik helduta sortuko dugu unibertso bat. Heldu da garaia eskertzeko eman didazun guztia. Irribarre honenak esnatzen ditugu gaudenean. Zurekin batera berriz asmatu nahiko nuke bizia. Maite zaitu dalako nire